Ezer txarrik esan. Ez, baina bueno. Bueno, prest baldin bagaude, hasiko gera. Bueno, egun on guztioi eta mila esker gaurko agerraldira etortzeagatik. Ikusten duzuen bezala gure atzekaldeko pantaila honetan, gaurko gure komunikazioa izango da Marrutxipiko lotunearen ingurukoa, eta horretara etorri gara, alde batetik ni neu eta baita ere Donostiako alkatea Eneko eta Aintzane Oiarbide bide azpiegituretako diputatua. Eta azkenean guk eman nahi dugu pixka bat elkarlan baten berri. Eta nik eman nahi nioke testuinguru zabala, gero ondoren Enekok hartuko ditza eta gero Aintzanek baita ere, xehetasunak pixka bat gehiago azpimarratzeko. Orduan, nik esango nukena da, legealdi hasieratik ja dagoeneko hasi ginela Donostiako udalarekin foru aldundia eta konkretuki bide azpiegituretako departamentua, elkarlan batean, eta bilera horien eta elkarlan honen helburu nagusia zan alde batetik, Donostiako konexioak, ez, sarbideak, aztertzea eta nola hobetu daitezkeen hori analizatzea, eta gero baita ere, Donostia barruko trafiko, barneko trafikoa baita ere aztertzea, ez. Orduan, bi helburu horiek, jopuntu bezala geneuzkala, elkarrizketa bat hasi zan, eta horrek, ekarri ditu, nik uste dut bi proiektu nagusi, beste batzuk ere badaude eta egongo dira, baina bi nagusi. Lehenengoa izango litzateke, 27. polemiko, zera, poligonotik Astigarraga bideko, errepide hori eta horren proiektua, gauzatzea, horren berri emango du gero nola dagoen Aintzanek. Eta gaurkoan, Donostiako udalak eta alkateak berak ezarri duen, lehentasun nagusiaz arituko gera. Marrutxipiko lotune hori, dagoeneko ja proiektu bezala abiatu, egingo dugu, eta gure helburu nagusia izango litzateke proiektu hori 2019an egitea, eta obra gauzak ondo 2020an hastera ja. Hori izango litzateke gure helburua erakunde bezala, erakunde arteko konpromisoa hori da. Enekok eta Aintzanek ni baino askoz ere hobeto azalduko dute, lotune honen, nondik norakoa. Atzo Irunen aurkeztu genuen lotune erdia, alegia izango litzateke Donostia eta Irunen arteko konexioa egiteko bakarrik. Kasu honetan, bai, Irun bidea eta Irun bidera eta baita ere Zarautz bidera, bi aldetara, joango litzateke, lotune honen soluzioa. Beraz ez da, lotune erdi bat, baizik da lotune osoa. Eta, bere helburu nagusia izango litzateke, Intxaurrondo, Egia eta Gros, alegia, hiriaren ekialdeko zona, horretara, zuzen zuzenean akzesoa edukitzeko modua, variantetik, GI hogeitik, lotune zuzena edukitzea, hiriaren ekialdera, esan dezagun. Eta horrekin, bistan da, lortzen da konexio erresago egitea auzo horietara, eta hori oso importantea da, baina horrekin batera lortzen dena da, eta agian hori Enekok berak, jorratuko du, ze askotan entzun diot, orduan ez dijoa gehiegi sakontzera, bai, baina bai da egia gaur egun erabiltzen dugun bidea deskongestionatzeko modu bat dela, eta hori oso azpimarragarria da, ez. Nik, hortik aurrera esan, diodan bezala proiektuaren, redakziorako lehenengo pausoak ematen ari garela erakunde bezala, eta berriro diot niretzako hiriak berak eta bere arduradun nagusiek ezartzen duten lehentasun badala. Esa sería un poco la idea que yo quisiera subrayar, el hecho de que comenzamos desde el comienzo de la legislatura una relación, una coordinación, y además reglada, establecida ya desde el principio para abordar los retos fundamentales de la ciudad, desde la perspectiva de las competencias de la Diputación fundamentalmente, y en ese aspecto, el ámbito de las conexiones de la ciudad y también de los tráficos internos nos parecía que era, una de las principales prioridades. En ese contexto, comenzamos con el proyecto del polígono 27, de su conexión con Astigarraga, es decir, darle una salida nueva a ese polígono, que es desde el punto de vista de las empresas y también de las carreteras y rotondas que está alrededor, es un proyecto que nos parece fundamental, pero en este caso lo que Eneko insistía una y otra vez era que el enlace de Marrutxipi era para él por lo menos la prioridad futura desde la perspectiva de, la conexión de la ciudad con las vías de competencia foral. En este caso estamos hablando de una conexión directa de la ciudad, una nueva conexión con la, GI 20, es decir, con la variante de San Sebastián, y, por lo tanto, un acceso directo a, los barrios de Intxaurrondo, Eguía y Gros. Y, evidentemente también una descarga de las actuales vías de acceso a la capital. No podemos olvidar, pues, de los accesos, de, por ejemplo, de Carlos I de Riberas de Loyola, ¿no? O el paseo de Urumea. Pues esas vías también serían descargadas por esta conexión directa. Y simplemente decir que para nosotros también, para la regulación de las carreteras hacia el este de la capital, es un paso importante, es una infraestructura nueva que facilitará también nuestra tarea de regulación de esos tráficos y que, por lo tanto, yo este día lo considero en ese sentido un fruto de una colaboración de 3 años de la Diputación con el Ayuntamiento de San Sebastián, que sirve para abordar de un modo importante la conectividad y también los tráficos internos de la ciudad, y creo que es una de las principales aportaciones que puede hacer la Diputación en cooperación con el propio Ayuntamiento. Hortik aurrera, Eneko, daukazu hitza. Bai, eskerrik asko. Sinistu iazue esaten dizuedanean, gaurkoan aurkeztera gatozen soluzio hau oso, oso, oso importantea dela. Kostatu egin zaigu eta asko, eta dan asko egon da, denbora guzti honetan bi erakundeen artean soluzioa asmatzeko, ez zadako bat ere, erresa, baina, nik ez daukat zalantzarik benetan, ondorio bikaina lortu dugu da, erantzun bat bilatzerako orduan. Guk, erakundeen artean elkarlana hasi genuenean, legealdi hasieran, oso garbi genuen Carlos lehenengoaren eztabaidaz haratago importanteena zala hiriaren eta variantearen arteko permeabilidade hori osotasunean ikustea. Eta hor, soluzioak bilatzea. Eta zeitun konturatu ginen, soluzio hau klabea dala eta lehentasunekoa, erabat. Arrazoi bategatik eta oso errez ulertuko duzute. Beti esan izan da Carlos lehenengoari alternatiba emateko Martutenen, rotonda hori bi alturetan egitea izan beharko litzatekeela, obra, baina hori ez da zuzena hiriaren ikuspegitik. Zergaitik? Carlos lehenengotik sartzen direnak Gros aldera, Egia aldera, sartzen baldin baditugu, variant Urumeako, autobidetik, danak bukatzen dute Bizkaia pasealekuan. Eta uste dut danak bat etorriko zarete nerekin, hiriaren barruan arazo bat baldin badaukagu, hain zuzen ere Bizkaia pasealekuak sortzen diguna dela. Eta hori beraz, saihestu egin behar genuen, ahal genuen moduan. Eta hori, erantzun egokia ematen zuen alternatiba bakarra Marrutxipi zen. Hau da, Grosera eta Egiara zuzentzen diran trafiko horiek ibaia ez erabili behar izatea zan, gure ustez oso garbi gainera eman behar genuen soluzioa. Eta izan behar zuen soluzio bat gainera norabide guztietan. Zergatik hemen planteatu dira alternatiba ezberdinak, norabide bakarrean egitea, erresagoa delako adibidez Irundik datoztenak, hortik sartzea bakarrik, baina guretzako hori bezain importantea zen Tolosatik datoztenak ere hortik sartu ahal izatea, benetan eraginkorrak izan nahi baldin bagenuen, ez? Eta hor topatu ginen bigarren zailtasunarekin. Nola demontre egiten dugu hori hor, Intxaurrondon izugarrizko, inpaktua izan gabe. Eta hor zegoen erronka, benetan, erronka. Eta hor, jota fuego ekin genion lanari, imaginazioa erabiliz, ea nola asmatzen genuen ikusteko eta bilatu genuen. Eta egia esan, bereziki kontentu gaude bilatu dugun soluzio horrekin, gero esplikatuko dizuet gaur besterik ez baldin bada, nun egin dugun aldaketa hori posible izan dadin, Decía muy brevemente, creedme que para la ciudad este es, un proyecto muy, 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 muy importante desde el punto de vista de la movilidad. Desde el inicio de la legislatura, Diputación y Ayuntamiento tuvimos claro que nos teníamos que sentar en una mesa y analizar la permeabilidad de la variante de Donostia desde un punto de vista amplio. Algunos dijeron que esto era una manera de echar la pelota para adelante, de no hacer nada. No es cierto. La verdad es que hemos hecho un ímprobo trabajo, fruto del cual también es el proyecto de salida del polígono 27 que conocéis y que luego Aintzane nos dirá en qué fase está, pero para mí el resultado más brillante es el que presentamos hoy. Y os voy a decir una cosa clara. Partíamos de la preocupación de Carlos primero, es verdad. Se había dado por bueno siempre que la solución a Carlos primero era la rotonda doble nivel en la autovía de Urumea, en la rotonda de Martutene, para desviar los flujos de Carlos primero por allí, pero urbanamente nosotros nos encontrábamos con que al final entraran por Carlos primero o entraran por la autovía de Urumea, todos esos tráficos nos confluían en el río. Y los tráficos que van a Gros y van a Eguía nos confluían en el río, y donde urbanamente tenemos un problema, y creo que coincidiréis conmigo, es en el Paseo de Vizcaya. Luego, una solución que no solucionara el Paseo de Vizcaya para nosotros, pues la verdad es que no tenía todas sus virtualidades, por decirlo de una manera. Y veíamos muy claro, muy claro, muy claro que teníamos que lograr permeabilizar la variante en la zona oriental de la ciudad para lograr que los tráficos con destino a Gros y Eguía no utilizaran el río. Ese es el objetivo de este enlace. Y veíamos muy claro que el enlace de Marrutxipi era la solución. Lo que no veíamos muy claro era cómo hacerlo. Primero, porque queríamos hacer un enlace completo, es decir, en las cuatro direcciones. Para salir hacia Irún, para volver de Irún, para salir hacia Tolosa, para venir desde Tolosa. Eso lo teníamos muy claro. Pero el impacto que ese enlace completo tenía sobre el medio en el que se ubicaba era terrible. Los proyectos que existían con anterioridad contemplaban enlaces en altura, es decir, con salidas, entradas a derecha y enlaces en altura que se cruzaban, que destrozaban el parque de Castelao, desmontaban todas las pantallas acústicas que hay en la variante en ese tramo, curiosamente colocadas durante la legislatura en la que yo tuve esa responsabilidad. Luego teníamos un impacto de ruido muy notable sobre esa zona, a peor, y generaba, pues como digo, un impacto sobre la zona que era muy grande. Y no acertábamos a ver cómo podíamos evitar que ese impacto, que ese proyecto o esos anteproyectos que habíamos ido barajando hasta entonces, se podía evitar. Hasta que dimos con la solución, y lo digo sinceramente, estoy particularmente orgulloso de la solución. Y la solución parte de una premisa que es, bueno, imaginativa, si se quiere. Estamos acostumbrados todos a que las salidas se hagan a derechas. Pero ¿qué pasa si planteamos una salida a izquierdas? Bueno, pues eso es lo que básicamente se ha hecho aquí. Que en este caso, en lugar de destrozar todo el ámbito, de cargarnos el parque de Castelao, desmontar las pantallas antirruido, llevar el enlace contra las casas, podemos solucionarlo en el mismo ámbito que en este momento ocupa la variante, haciéndolo por debajo. Y salidas a izquierda en esta ciudad ya existen. La más conocida, Carlos I. Y no da ningún problema. ¿Por qué va a dar un problema este? Y eso es lo que contempla esta solución precisamente. Tiene un impacto prácticamente cero sobre lo que es el entorno urbano, consigue el enlace completo en las cuatro direcciones y, como digo, permite generar un nuevo punto de acceso y salida de la ciudad para la zona oriental sin pasar por el río, muy importante para nosotros, y además tiene otra consecuencia positiva añadida, que es que desahoga la rotonda de Garbera, porque ya no será necesario entrar por Garbera en todos los casos cuando se viene de la zona oriental, sino que será posible entrar en este otro enlace que está más cerca de determinados puntos de la ciudad. Bueno, yo por mi parte, como digo, no sé si se me nota, pero francamente estoy particularmente contento de haber sido capaces de lograr dar una respuesta que para mí, creo, sinceramente, que desde el punto de vista de accesibilidad a la ciudad es muy importante. Es fundamental. Sabíamos que funcionalmente lo era, lo sabíamos desde el principio, pero no dábamos con la solución para no destrozar todo haciéndolo, y esta solución combina las dos cosas. Da una respuesta funcional excelente y además lo hace de una manera absolutamente respetuosa con lo que en la actualidad tenemos ahí, sin generar nuevos impactos sobre el entorno. Luego, para mí es una solución sinceramente redonda. Y sí quiero agradecer, bueno, pues todo el trabajo que se ha realizado para llegar a esta solución, desde las dos instituciones, a Pilar Arana, que está ahí también, que ha trabajado en esta solución, pues para dar con ella, ¿no? Y bueno, a partir de hoy se pone en marcha ya, existe ya un proyecto básico, que es el que diseña la solución, y hace falta redactar un proyecto de ejecución para después poder abordar la realización de la obra, y creo que sobre eso, mejor que yo, hablará la diputada de Infraestructuras Viarias, Aintzane Oiarbide, a la que también agradezco su colaboración por haber ayudado a llegar a esta solución. Bueno, egun on guztioi, eskerrik asko Eneko, zure eskerrengatik. Bueno, Enekok aurkeztu du soluzio baten planteamentua, ez? Baino, ikusiko duzute orain pixka bat esplikatuko dizuet gero zertan datzan. Soluzio hau ona da hiriarentzat, baino bere konplikazioa dauka, oso leku gutxi dago, zona horretan, eta proiektua redaktatzerakoan nahiko lana izango dugu. Diputazioak egingo du proiektu idazketa hori, eta gero obraren exekuzioa ere Diputazioak egingo du. Esan bezala, Donostiaren nondik norakoak aipatu ditu alkateak, nik ez ditut errepikatuko, baina bai guretzat inportantea da foru aldundiaren ikuspegitik, Garberako rotonda hori, bueno, inguru hori foru errepide bat denez, hori pixka bat deskargatzea, eta honek lortuko du neurri batean hori ere deskargatzea, ez, alkateak esan duen bezala. Eta bestela, ikusten dugu beharrezkoa, Donostiarekin bat egiten dugu diagnostiko horretan, eta egia esan, lotune oso bat egitea hemen ez da batere erresa, izan ditzakeen afekzio guztiengatik eta dagoen leku eskas horrengatik, ezta? Beraz, esan bezala, proiektu redakzioa konplikatua izango da, beharko ditu hilabete dexente, 6-8 hilabete beharko ditu, eta guk ja, foru aldundiak egin duen aurrekontuen proposamenean, 2019ko aurrekontuen proposamenean sartu dugu, proiektu honen idazkera egiteko partida. Honek esan nahi du, datorren urtea ia osorik ez, baino zati handi bat beharko dugula proiektu hori erredaktatzeko, eta gero, beste tramitazioak egin eta abar, aurreikusten dugu obraren exekuzioa hasiko litzakela, 2019 bukaeran, 2020 hasieran, hobeto esan da, 2020 hasieran. Ez dakigu oraindik zenbat hilabeteko exekuzioa izango dan, hori proiektua redaktatuta gero jakiten bai dugu, eta hor ikusiko dugu, zehazki zeintzuk izango diran plazoak? Baina gutxi gora behera, aurreikusten dugu, ez dakit, hogeian hastea, hasiera behintzat 2020an hasieran hastea. Horrekin batera, aurreikuspena, proiektu honen kostuaren aurreikuspena 7 milioi eurotakoa da. Hor finantzaketan parte hartuko dugu bai Diputazioak eta bai Donostiako udalak, baino oraindik, proiektuaren redakzioa bukatu arte ez dugu jakingo, hau proiektu guztietan bezala zehazki zein dan azken kostua, ez? Guk egin dugu estimazio bat 7 milioi ingurukoa, baina gero hori, aldatu daiteke proiektuaren zailtasunaren arabera. Proiektu konplexua, esan dizuedan bezala, eta lortzen da alkateak ja esplikatu duena, ez? Lotune oso bat egitea. Hau da, Irun aldetik eta Irun aldera, eta Zarautz aldetik eta Zarautz aldera, mugimendu guztiak egitea. Erabateko lotunea. Honekin batera, honi buruz gero esango dizuet pixka bat nora iristen dan eta zuek kokatu zaitezten Donostian nun sartzen dan, zehazki hori, diputatu nagusiak aipatu du hasieran, baina planoan ikustea igual komenigarria izango da. Bai, aprobetxatu nahiko nuke esateko, poligono 27ko proiektuaren idazketa ja bukatzear dagoela, eta datorren urteko hasieran, hasiko gara ja lurren tramitazioarekin. Hor, lur jabe dexente daude eta, tramitazioak eta informazio publikoak eta abar egin behar dira, eta horrek hilabete batzuk iraungo du, nik uste dut bigarren 6 hilabetekoan hasteko moduan izango garela poligono 27ko obra hori, foru aldundiak, egingo duen, exekutatuko duen obra hori. Eta gero baita ere, horrekin batera, hau ja oso obra txikia da, danak ikusiko zenuten, baina Martuteneko, biribilgunean ari gara beste adar bat egiten, Urumeako autobideruntz eta bigarren ingurabideruntz, eta hori ospitaletatik jaisten den trafikoa erresteko,. Hori gutxi gorabehera datorren hilaren erdialdera bukatuta egongo da. Horrek ere nolabait, batez ere ordu punta batzuetan arinduko du rotonda hori, behintzat ospitaletako jaitsierarekin eta abar. Eta orain, besterik gero galderak egiten badituzue erantzungo ditugu. Pixka bat altxako naiz esango dizuet. Bai. Bai, entzuten da, ez? Bueno, hemen ikusiko duzue, hau da egingo dan lotune osoa. Hemen Polloe dago, hau Polloe da, eta hemen dago, hau Intxaurrondo da. Hemendik gatoz, Irundik gatoz, eta hemendik Intxaurrondoko tunelaren ondoren ja adarra hasten da, eta hemen, ikusten duzuten, bidegurutze Ez da eskadestrian. Ez, ez, behian dago, baina hola ikusten duzuten, lotune konplikatu horretan rotondara joango da eta mugimenduak hortik egingo dira. Hor, pixka bat txikitu hau, ezin da txikitu. Ikusten duzuten, ikusten duzuten hau kotxeraz da. Kotxeraz, zuek ideia bat egiteko hori iristen da gutxi gora behera, Miracruz eta inguru horretara. Lotunea izango da Intxaurrondo eta Egia artean, ez? Hemen Polloe dago, eta Zarauztik gatozela, Zarautz aldetik gatozela, hemendik izango da sarrera eta irteera, lotune horretara. Ezkerretarako. Bai. Orduan, pixka zuek kokatzeko, ez? Nun izango dan, eta nora iritsiko dan, lotunea nun izango dan, eta nora iritsiko dan. Ikusten duzute hemen, lekua justu dagoela egin nahi dugun guztia egiteko. Eta hori dana enkajatzea ez da erresa. Afekzioak egin gabe. Eta gero igual Enekok esango du parke batzuk. Handia jarri dezakezute? Mikrofonoa zuzen. Beitu. Ideia bat, hori ez dezute ezagutzen, baina ideia bat izan dezazuten, guk orain artean barajatu ditugun soluzio guztiak izan dira eskubitara irten da eta goitik. Orduan, gertatzen zitzaigun, bereziki, Tolosa edo Aintzanek esaten duen bezala, Zarautzetik zetoztenak hemendik ateratzeko, eskubitara ateratzen genituen, hemen egin behar gendun holako eskadestri bat, hemen gainetik pasa area eramateko. Eta horrek izorratzen zuen Castelao parke guztia, eramaten zuen biada etxe hauen kontra, eta pantailak kendu egin behar genituen. Orduan, hori izan genuen arazorik handiena, izugarrizko inpaktua zeukan. Orduan, egiterakoan ezkerrerako irteera lortzen duguna da, hau dana ez ikutzea, azpitik pasatzea, hona iristeko, rotonda hau berria da, baino, gaur dagoenaren, nahiko antzekoa, ez dauka inpaktu handirik ere, inguru horretan, eta lortzen dugu mugimendu hori egitea, ez? Orduan, nik hori azpimarratu nahi nun, hori ez da izan erresa, no ha sido fácil de encontrar esa solución que permitía ese movimiento sin hacer una avería muy gorda en el barrio, ¿eh? No va a ser fácil seguramente la redacción del proyecto, pero tenemos claro que esa es la solución y que es, desde luego, el descubrimiento o hallazgo, del que particularmente estamos satisfechos, porque da la solución funcional sin generar, como digo, un gran impacto en esa zona. Es, aparte de lo que ha dicho Eneko, no tengo nada más que añadir. Es verdad que Donosti, sobre todo, quería preservar todo lo que es el parque Castelao sin afección. Y luego lo que ha dicho Eneko también, la zona de estas casas. Eso era, se han barajado varias alternativas, alternativas que, como decía el alcalde, tenían más afección sobre toda esa zona, que al final, se han desechado y se ha dado con esta solución, ¿no? Ahora nos toca redactar el proyecto ya de ejecución. Esto es un anteproyecto, una alternativa que hay que desarrollar y, como veis, hay que encajar en poco sitio. Pero nos alegramos, yo desde luego particularmente me alegro y la Diputación se alegra de haber encontrado una solución que sea satisfactoria para el Ayuntamiento de San Sebastián. Galderarik edo baldin badaukazute? Y aquí, por debajo del trazo actual de la variante. ¿Eh? Por debajo del trazo actual. Sí. Y la rotonda esa existe ahora, ¿no? No, no. ¿No existe esa rotonda? No, Esa es la rotonda nueva. Pero va ahí mismo. Pero va en el mismo sitio, sí. Sí. Esta de aquí existe, pero es más pequeña que eso, ¿eh? Y ahí se da un poco más de sección, pues, para que pueda tener todos esos pinchazos que tiene con el acceso. ¿Y eso rojo qué es? El Bidegorri. La continuidad del Bidegorri. ¿Eh? Sí, pero ahí tienes que ir despacio. Un acceso a una ciudad no es para ir a 120. Más curva hay, por ejemplo, en la entrada a San Sebastián desde Ondarreta, si sales por Zuatzu para bajar por Errotaburu. No he conocido ningún accidente. Bueno, en los enlaces, además, hay que ir siempre mucho más despacio. Incluso, bueno, en todos los enlaces de las autopistas también. Eneko ha dicho que no es el primer enlace de salida a la izquierda que está en la ciudad, no recuerdo cuál es el otro que también. Carlos primero. Carlos primero, desde que se cambió su configuración y se redujo a un carril la entrada, es una salida a izquierdas. Desde Irún, ¿no? Viniendo desde Irún. No. No, desde Zaragoza. Yo quería preguntar... Mikrofonoa bai, mesedez. Bai, Cosas, barkatu. Leheno esplikatu duzu gazteleraz nola izango den hori ezkerretik eta baina euskaraz ez duzu esplikatu, aber posible daukazun hori esplikatzea, zergatik den. Egin izan bagenu, irteera Zarautzetik Donostira, datorren norabidean eskuinetik, hemen egin beharko genduke, hori dibujatuta dago, aurreproiektu bat egon zan, guri, izugarrizko buruko minak ematen zizkiguna, hemen egiten baldin bada, behar dezu hemen buelta eman desarrollo batekin, aldapan igotzen dana, honeaino etorri, gero errepide hori hartu eta beste aldera pasatzeko. Eta horrekin egiten dezuna da, parke hau suntsitu, hemen dauden zarataren aurkako pantaila guztiak kendu behar, izatea, eta etxe hauen kontra, sartzea. Hori izan guri bat ere gustatzen ez zitzaiguna. Ikuste gendulako oso eragin handia zeukala. Eta funtzionalki, Tolosa edo Zarautzetik datozten trafikoak, zati beste soluzio erresa zan egitea bakarrik Irundik datoztenentzako. Baina hori ez zan soluzio egokiena. Ikuste gendulako, beste aldetik datozen guzti horiek ibaitik sartzen jarraituko zutela, ez? Horrela ordea, lortzen dugu norabide guztietarako baliagarri izatea, inpaktorik ez izatea, da soluzio, benetan borobila. Zaila izango dena, gero idazteko orduan, ondo enkajatu behar dadako, baina, uste dugu posible izango dela, eta egiten dena da ezkerretik sartu. Ezkerretik sartzea, ez da ohikoa izaten, baino Donostien badaukagu adibide bat, Carlos lehenengora sartzeko ezkerretara joaten gera, ez du arazorik sortzen, eta honek ez luke ere arazorik sortu beharko. Gaina mugatuta daukagu hor abiadura, 80 kilometro orduko, abiadura, beraz, bueno. Si con este proyecto está más cerca el sueño de muchos del derribo famoso de Carlos primero, que es la pregunta original, ya lo sé. Pues podría estarlo, quiero decir. Bueno, eso ya lo veremos, no voy a poner tampoco el acento en esa cuestión. Sí que tiene una afección sobre los volúmenes de tráfico de Carlos primero, porque es una alternativa más, que sirve a una zona de la ciudad que en este momento está servida básicamente por Carlos primero, y ha habido distintas alternativas que se han ido construyendo que todas han contribuido a que Carlos primero haya ido bajando, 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 ¿eh? Lo quiero recordar porque parece como que Carlos primero es el que conocimos hace 20 años y no es así. Carlos I tiene en este momento pues una tercera parte o menos que el tráfico que tenía hace 15 años, menos. Porque hace hospitales sacó todos los accesos a hospitales de Carlos I, porque la autovía de Urumea pues también sacó tráficos que venían de determinadas zonas, y esto va a sacar todavía más. Entonces es una contribución más que te puede acercar a ese escenario, ¿eh? Sin duda. Pero bueno, eso en su momento pues tendrá que ponerse sobre la mesa. Tendrá que ponerse sobre la mesa una cosa también, lo digo claramente, y es si merece la pena perder un acceso que se puede mejorar incluso todavía con respecto a la configuración actual, o no. Eso se planteará en su día. Bueno, cuando veamos el resultado y cuando veamos qué es el flujo que nos queda en ese punto de la ciudad. Bueno. Bueno, yo con respecto a Carlos I, lo que sí quiero decir es que, bueno, estamos poniendo sobre la mesa dos proyectos, que son el Polígono 27, que ya hemos hablado en su día también, que precisamente va a influir mucho en los tráficos tanto de la rotonda del Polígono 27 como la rotonda de Martutene, y luego pues, está lo que estamos presentando hoy, la solución de Marrutxipi, como ha dicho Eneko, también tendrá su influencia en los tráficos. Bueno, yo creo que durante unos años tenemos tiempo para, bueno, necesitamos tiempo para ejecutar estos proyectos y para ver cómo van los flujos de tráficos, pero desde luego nosotros de momento no contemplamos de ninguna manera un derribo de Carlos I desde el punto de vista de la red foral. Bai, bueno, gure ikuspegitik Carlos lehenengoaren itxieraren inguruan egin duzun galderari buruz, bueno, nik uste dut ja bada denbora bat poligono 27ko proiektua aurkeztu genuela, hain zuzen ere, horrek nolabait deskargatzen zuelako baita ere Martuteneko rotonda hori, eta baita ere, poligono 27koak, bueno, trafikoak Astigarragaruntz irtetzerakoan, hor, bai, bigarren ingurabidera eta bai autobiako Urumeara joango direnez, guk uste dugu hori nahiko libratuko dala, ez? Alde batetik jartzen dugu mahai gainean, soluzio hori, 27 poligonoko soluzioa. Beste alde batetik gaur hona dakarkigun Marrutxipiko lotune honek ere, bueno, alkateak esan duen bezala, beste permeabilidade bat emango dio, sarrera gehiago izango ditu Donostiak, eta trafikoak ingo dia, banatu, ez? Sarbide eta irteera desberdinetan banatu egingo dira. Baina guk, desde luego, foru aldundi bezala, esaten duguna da, ikusi behar dugu oraindik proiektu hauek egin behar dira, ikusi egin behar da trafikoek ze konportamentu izango duten, eta desde luego epe motzera guk ez dugu aurre ikusten Carlos lehenengoaren itxierarik. Ez, nioen bezala, Carlos lehenengoak azken 20 urte hauetan aldaketa handia ezagutu du. Orain dela 20 urte genituen trafikoak eta gaur egun dauzkagunak ez daukate zerikusirik. Egin diran beste aktuazio askok eragina izan dutelako, ez? Ospitaletara igotzea deno Carlos lehenengotik egiten zan Avenida Madridetik pasata, hori ez da egiten gaur egun. Eta gero, Urumeako autobideak ere eman duen beste aukera alternatiboa, horrek ere trafikoa jaistera eraman du, ez? Hemen planteatzen diran soluzioak, bai poligono 27garrenean planteatzen dena, bai bereziki honek, horrengan eragina izango dugu. Badakigu Gipuzkoako foru aldundiak ez duela, momentu hontan daukagun egoerarekin ikusten Carlos lehenengoa itxi daitekeenik, ikusiko dugu guzti hauek egiten diranean eta flujo horiek nola evoluzionatzen duten, bere momentuan agian planteatuko da hori berriro ere, ez? Baina epe laburrean, ez da errealidade izango. Oso ondo, beste galderarik ez baldin badago? Bai. Bueno, todavía no tenemos establecido ese reparto. Bueno, cuando tengamos ya el proyecto y veamos cuáles son las afecciones urbanas, cuáles son las ventajas a la red foral. Bueno, hay que ver un poco el conjunto de la obra, entonces ya será el momento de firmar un convenio y de llegar a un acuerdo de financiación. Vamos a participar, evidentemente, las dos instituciones, pero todavía no hemos decidido, no está decidido en qué medida va a financiar cada una de las instituciones. Pero bueno, ahora lo importante es que estamos decididos, ambas instituciones estamos decididas a que este proyecto se tiene que realizar y lo primero es la redacción del proyecto. Y eso sí, hemos acordado que la redacción del proyecto lo hará la Diputación Foral de Guipúzcoa. ¿Hay algún cálculo de cuántos coches podrían salir del centro del Paseo del Río de Vizcaya? Cálculo bat. Ahí hay estudios, yo no los tengo aquí, pero en todo el trabajo que se ha hecho de las comisiones, bueno, pues sí se han hecho una serie de estudios de tráfico, etcétera, etcétera, simulaciones que han servido un poco de referencia para justificar cuáles son los enlaces principales, ¿no? Entonces, bueno, sí que estarán en el estudio, pero no me lo sé de memoria, o sea, ez, oraintxe ez daukat. Oso ondo, da besterik ez baldin badago, eskerrik asko etortzeagatik.